Vizita, eskubide gara! Etxe bizita, eskubide gara! Gaur, duela bi mende pasa gertaturiko iraultza burgesa ospatu nahi dute batzuek. Baina guk, Frantziaren ereduarekin austea ezinbestekoa dela aldarrikatu dugu. Liberté, égalité eta fraternité. Hiru gezur horiek egiak balite. Hala dio kantu herrikoiak. Eta guk, euskal gazteok, untxasko dakigu hiru hitzeder horiek gezur hutsak direla. Jakobinoa, kapitalista eta autoritarioa. Halakoa da guk ezagutzen dugun Frantses Errepublika. Engaiaturiko gazteria egebeldea gira. Frantziaren parte izan nahi ez duela oiukatzen duen gazteria. Pertsona buru jabez osaturiko Euskal Herri buru jabean bizi nahi duen gazteria. Indar erakustaldia egin dugu gau, Donibane Eloitzunen. Guk ez dugu sekulan Frantziak zapaldu gintuen egunik ospatuko. Baina gure bizi nahia, aldatzeko nahikeria eta elgarrekin dugun indarra ospatuko ditugu. Ospat ezagun, buru jabetzaren bidean, aintzina egin eta egia eraldatu nahi dugula.